Gaurkoan Urnietan gaude bisitan, eta kasu honetan Mikel Alkatearekin batera herriari buelta eman diogu, dauzkan behar nagusiak ezagutzen, baina edozein kasutan azpimarratu nahi nuke nola Urnietan bertan daukaten kokapena bi enpresa, bi realidade oso importantek, alde batetik Iparlat bera eta beste batetik Kaiku kooperatiba, eta bien eskutik ezagutu dugu une honetan esne sektoreak eta behi esne sektore horrek Gipuzkoan daukan pisua eta importantzia. Harriduraz ikusi dugu nola esan diguten adibidez sektore honen eskutik gure lurren eta gure larren gutxi gorabehera 6.000 bat hektarea kudeatzen dituztela, zaintza dituztela, eta beraz hor funtzio bat daukaten natura ikuspegitik oso importantea, eta beste batetik baita ere arlo ekonomikoan 1.500 lanpostu sortzeko eta mantentzeko kapazitatea daukan sektore badela. Nik uste dut horrek guztion babesa behar duela, kontsumitzaileon babesa behar duela eta baita ere administrazio publikoaren babesa eta laguntza. Nik uste dut hori dela gaurko bisitaren ondorio nagusia eta gure konpromisoa adierazten dugu Gipuzkoako esne gintzan daudenak baserritar guzti horien babesa eta hortik eratorria datorren baita ere sektore ekonomiko guztiari eskaintzen diogun bultzara.